Garaipenik ez atzo Bilbon, baina urratsa handia ala ere Lapurdikoa jaun taldearen zat. Kantauriko K1 ligako azken estropada eta gero bigarren sailkatzen dira lapurtarrak. Emaitza historikoa lehen aldikotz goi mailara igotzeko playoffetan aritzeko aukera izanen dutelako. Larun bat goizean gausitu ditugu beroketetan zarautzeko estropada aintzin. Denboraldia aintzinatu arau, taldeak konfiantza hartu du. Orain arte urtero Lapurdin talde bat osatzeko zailtasuna genituen. Eta urte batetik bestera gehienetan kasi taldearen erdiak gelditzen zuen. Eta hori aurten lehen urtea da talde osoak saitzen dura. Eta hori esker dugu talde giro polit bat sortu. Talde giro sendotua eta esperientzia handiko entrenatzaile berri bat, trebaketa programa egokituz, Joseba Fernandezek ekipa beti eta urrunago eramaitea lortu du. Oso exigentzia handiko kirola da, behartzen gaitu eguneko denbora kentzea, familiarekin ez egotea, lagunekin ez egotea, baina bestaldetik olako emaitzak lortu ezkero, ematen gaitu postasuna. Iparaldeko ordezkari bakarra hegoaldeko traineru txapelketetan emaitza horiekin Lapurdiko arraun taldeak holdar berezi bat senditu du baita ere. Ikusten dugu pixkanaka jendea etortzen, gaur ere ikusitugu jende asko goian entzuten ditugu, pasaian etorri ziren Hondarribin kristona izan zen ere, bikaina da guretzat eta jaunarentzat iparalde bai. Lehen mailara igotzeko playoff delakoak irailaren 16 eta 17an iraganen dira, desafio potoloa izanik ere Lapurdiko taldeak amets egitea segitu nahi du.